hemen dira, entzun dezatela, bai beraiek, bai urruti daudenak, preso batzen ineslariak. Elkargunera iritsi dira. Senitartekoak Zabalburuko elkargunera ekarri gaituzte guztiak, fuerte txaloa beraientzako. Momentu honetan Zabalburu betetzen ari da senideekin. Hemen dira Zabalburuko elkargunean. Aupa zuek, aupa Euskal Herria, lortuko dugu! Zuekin gaude, danok elkarrekin gauden tokitik, lortuko dugu, dispertsioarekin amaituko dugu. Animo Euskal Herria, lo conseguiremos, juntos, entre todas, vamos a acabar con la dispersión, entre todas, es posible. Aupa zuek, fuerte txalori! Gogoratu, gaurko irudiak mundu osora iritsiko direla, beraz, adierazi diezaiegun, argi dugula, dispertsioarekin amaituko dugula, garaia heldu dela!